Donkey Kong Country Tropical Freeze 2.5 dimentsioko plataforma abentura da. 2014 urtean Nintendo Wii U-an eta 2018 urtean Nintendo Switch-en argitaratua, Retro Studios talde estatu batu barraren azken bideojokoa da. Donkey, Diddy, Dixie, Cranky eta Funky Kong tximinoen irla berezkuratzeko bidaian murgilduko gara oraingoan. Saltoka eta itxulipurdika ibiliko gara, askotariko girotxak dituzten maiak gainditzeko. Sabana eguzkitsuak, hondakin ez betetako oianak, urpeko kobazuloak eta zingiretako lantegiak bizitatuko ditugu. Aniztasuna da nagusi, era guztietako erronkak eta desafiak proposatzen ditu retroren bideojokoak. Gure protagonistekin, bagoneten, zuzirien, txalupen, zenranbi errinozeroaren gainera egoko gara abentura ikaragarria bizitzeko.